eskuntualerintza komputazionalean saiatzen gara sortzen tresnak eta aplikazio informatikoak gizalen guaiak errezago erabilializateko. Ordenadoreak ez du ulertzen guk esaten duguna, testu batean dagoena, baina badauka laguntza batzuk ematea gu personok errezago erabilializateko adibidez, itzulpen automatikoan, adibidez, testu bat zuzentzen, errore txiki batzuk egin baitugu eta berak ikusten baitu horiek ez direla iztegiko hitzak, Orduan, proposatu ditzak zerbait. Edo interneten hainbat testu dagoen horretan laguntza ematen badu, badu guk nahi duguna bilatzeko. Lenguaia imitatzeko hiru erabiltzen ditugu. Lehenengoa da linguistikoa. Bigarrena da estadistikoa ikasketa automatikoan oinarritutakoa eta irugarrena azken bi urtetan asko erabiltzen dana, sare neuronaletan erabiltzen duen teona. Lehenengoan, linguistikoan, ba, egiten ditugu tresnak, ba, itz, hitzak bere izteko, morfologikoki analizatzeko, sintaksia lantzeko, eta bar. Bigarrenean, estadistikoan, es es biltzen dira testu asko, internetetik edo, biltzen dira testu asko, eta hortik, estadistika aurreratuak erabilita, ikasketa automatikoko teknikak erabilita, induzitzen dira ba, erantzunak edo itxulpenak eta bar. Eta irugarrenean, sare ere unolaetan, ba, zaiatzen da, simulatzen nola ibiltzen diren gure neuronak, hortik ere testu handietatik gure portaera imitatzeko. Gaur egunean, izkuntzalaritza komputazionalean, hainbat erabilera daude urrutira joan gabe, Googleek berak orain dela mar urtetik ona integratu ditu bere bilatzaileetan eta eta hobeto bilatzen ditu gaur egunean e, dokumentuak, nahi dokumentuak eta eskaintzen digu itxulpen automatikoa adibidez. Beste erabilera bat izan daiteke hizkuntza hobeto ezagutzeko e, filologoentzat, e, filologoen e euskaltzaindiarentzat adibidez, e, e, astertzea ze hitzak diren gaur egunean benetan erabiltzen direnak in, e, interneten asaltzen direnak. Testu handia dagoenean dana ezin da irakurri eta tresna batzuk laguntzen dute hori egiten. Adibidez, Twitterren zer argitaratu da gaur enpresa bati buruz. Tweet hoiek, txio hoiek izan dira positiboak edo negatiboak. Irakaskuntzan ere badira erabilera batzuk, adibidez, ariketak automatikoki sortzeko. Hizkuntza larintza konputazionalak etorkizunare egibira erronka oso nabarmena ditu. Horiek e, reflejatuta daude, estatu mailan definitu berri plan de impulso de tecnologías del lenguaje horretan, baita Euskal Herri mailan definitu diren elterkerketa estrategikoa gai honi buruz, eta konkretu gedi, zentsu dira. Bueno, maia lingüistikoan importanteena da ambigotasuna. Adibidez, Unidad, hitza erderaz, euskaraz esan daiteke, alea edo batasuna. Baina supermerkatu batean, kartel bategin behar duzu, azken, ultimas e, e, azke, unidades esateko, zer egik jarriko duzu, azken aleak edo azken batasunak. Ordenadorea jakin behar du kontestualizatzen hori, eta hori oso zaila da. Jakin behar du gaiari buruz, jakin behar du hori non jarrita dagoen. Bestaldetik, e, urbilpen e, estadistikoetan, giltza da testu asko jaso izatea eta korpus handiak lortzea. Ingelesarako daude korpus itzela gaur egunean, euskararako ez daude hainbeste. Interneten ez duzu aurkitzen hain bat testu horri buruz. Orduan, ba, beste modu batzuetara gainditu behar ditugu hautasun horiek eta saren euronaren inguruan da oso eremu berria eta hortan testu asko jasotzeaz gain da bueno momentuan erronka hori deskubritzen ari da momentuan